Ateak ireki egitasmoa Estatu Batuetako Euskal Diasporako gazteak eta Euskal Herria, oda Goierriko gazteak batzeko proiektu bat da. Helburu nagusiak lirateke, nolabait Euskal Diasporaren eta Euskal Herriaren arteko sareak, zubiak eraikitzea. Urtean gure etxera Justin etorri zan, Kaliforniatik etorri zan beha da hirugarrengo belaunaldiko euskalduna. Bere aitona monak iparralden Urepel eta Azparreneko zien, Ameriketara joan zien, eta bere ama osabezebak han jaio zien. Beraiek euskal kultura eta mantendu dute, adibidez Justinek dantza taldean ibili izan gaztetan. Guretzako oso aberasgarri izan da zentzu desberdinetan. Nire belaunaldik agian badaki diasporari buruz zerbait, Estatu Batutan Euskal Herria eta euskera edo kultura nola bizidan, baina gure gaztek agian ez, eta nik ere adibidez harridura eman zidan azan, Justinek 20 urteko mutil bat, dantza talde baten, nola etorri ziren honea gero, musen asko dakite. Frontoi bat edo pareta bat ikusten zuen da pelota bat eukiezkio pelotan hasten ziren, ez arrun, niretzako harrigarria da hori bizitzea ere bai, ez? Euskal Herrian jaio garen euskaldunok sorte handia izan dugu, baina segertatzen da mundu mailan sakabanatuta dauden euskaldun guzti horiekin. Ateak ireki ekimenak eskua luzatu nahi die, eta modu honetan kultura trukea murgilduta, etorkizunera begirako sareak eraikiko ditugu batera. Hemen erretxa da euskaldun izatea, hemen gaude, baina han euskalduna izatea edo euskal kultura maitatzea eta bizitzea, noski askoz zailagoa da eta ikustea hori benetan horrela dela, zer pentsature ematen dizu eta netzako oso politia izan da. Gure alabakin batez ere mantendu du harremanak. Badakigu aurreko urtean oso ondo hartu zituztela goierritarrek diasporako gazte hauek, eta badakigu aurten ere oso ondo murgilduko direla. Gure etxen nahiko garbi daukeu berriro aurten ez bada hurrengo baten parte hartuko dugula.